Berez orientazioa kirol bat da, badauka bere liga, badauzka bere kanpionatuak eta bar. Eta guri iruditu zitzaigun aukera polit bat naturara beste modu batera gerturatzeko eta beste jende mota bat ere erakartzeko. Eta berez egin behar dena da, zirkuito bat osatzen da, baliza batzuk jartzen dira normalian eta mapa baten laguntzarekin baliza horiek aurkitzen joan behar duzu. Guk egin dugu horren moldapen txiki bat eta baliza jarri ordez esku orri batzuk sortu ditugu eta bertan agertzen dira hainbat argazki lotu behar dituzunak zirkuitoan agertzen diren puntuekin. 3 zirkuito desberdin diseinatu ditugu Gipuzkoako orientazio taldearekin elkarlanean eta 3 maila desberdin sortu ditugu horrela. Hastapen mailako zirkuitoa, inoiz kirol honetan ibili ez den jendearentzat edo familia giroan etortzen den jendearentzat. Gero beste bat ertaina, pixka zailtasun txiki bat daukana trebatzen juteko eta gero beste bat maila altukoa zirkuitoa luzeagoa dana. Orduan hau bada zirkuito permanentea deitzen zaiona, urte osoan dago martxan, urte osoan zehar egin daiteke, baina momentuz esku horriak interpretazio zentroan jaso behar dira, beraz, etorri beharko da interpretazio zentroaren irekiera ordutegi barruan. Behin zirkuitoa osatuta, interpretazio zentroan bertan ere baditugu emaitzak, orduan kontsultatu daitezke, informazioa jaso ere ze puntu bisitatu dire, Gipuzkoako orientazio taldearekin elkarlanean diseinatu dugu zirkuitoa, orduan beraiek jarri dute zailtasun teknikoa edo, eta gu baliatu dugu, Uliako historia edo naturarekin harremana daukaten puntu esanguratsuak erakusteko. Nik animatzen dut jendia probatzea eta ez da zertan lehiaketa bat izan behar, baina bakoitzak bere buruarekiko erronkatxo bat egin dezake, orientatzen ikasten dugun eta mendian ibiltzeko beste modu bat.